Gaur esnatu berri nau zaratak Kristaletan zua geri da Giroa da primerakoa, oso giro ona. Pasaren urtean baino jende gehiago dau. Plan bonita da, jaietan, lagunekin etorri eta eguna ondo harteko, zeozer hartu eta tortilla bat egiteko. Nano gustora gotea, ondo pasatzea, farre batzuk botatzea eta listo. Ondo pasatzea eta disfrutatzea eta egunez pasatzea, bai. Aian, sortea dago, ez dakit. Niretzako puntu garrantzitsuena da lehenengo produktu on bat izatea. Goiz etorri gara lehenengo eta behi leku hartzera eta gero jun gara Erriberako merkatura hartzeko Samako ekipula, bertoko patata eta pixkat ematia, besterik ez. Gure sekretua da berezia izatea, ezberdina izatea. Tipulak ere badarama ondo egin dagotea. Sekretua dago tipula, zelan egiten dugun tipula. Ez daukagu zerketurik, gertatzen den moduan eta presentatuko dugu. Hemen egotea, eserita eta zerbezak edaten eta disfrutatzen. Freestylatzen euskeraz eta pizkat jai giro sano batean. Lehiaketa baino gehiago lagun arteko ondo pasatze bat. Egon zan bolada bat tailerrak egiten genitula zazpikatu gaztetzean Perurekin da. Orduan bai dekogula errestasun hori behintzat gure artean lasai egiteko freestylea. Disfrutatzera, azkenan jaietan, disfrutatzera.